Ongi etorriko zentzule beste aste betez txerrendulariak websaiora. Aste honetan, albiste benetan ona ekin gatoz. Baina hori baino lehen, guazen errepasatzera zer gertatu den aurreko aste buruan ezor bazken. Zor Bask azken bere hiru probak izan ditu, lehenengoa Donazaharre eta Donapale uartean, bigarrena Donibane Barazin, eta azkenekoa klasikoa Danez, Maule. Eta Zor Baskeko laburpen handia esateko, izan dezakegu urteroko indoa jarraitu duela, eta Frantziar estatuko tropeleko lehenengo mailako afizionatu taldeek dominatu dutela Zor Bask. Baina euskaldunontzat, haukagu albisteun bat, bai dare katalanentzat, duela urte asko eta gero beste euskal talde batek jarraipena lortu duelako Zor Basken. Lehenengo etapan izan zen, Marc Brustenga, Kajarroaleko katalanak, irabazi zuen bokalen, eta maika urte eta gero lehenengo garaipena euskal talde batentzat. Baina seguruna, Zor Bask honetako albiste nagusiena esan dizuegun modura lehenengo mailako taldeen dominazioa izan da. Bai Inmo, bai Bendeu eta gainerakoek karrera kontrola dut eduki dute, iala Kajarroalek eta Laboral Kutxak bere mailan mandutela haiekin aurrean ibiltzeko, baina orokorren haiek dominatu dute eta azkenen esan ditu jardan Bendeu taldeko txerrendulariak eraman du sailkapen nagusia. Hirugarren etapa, Kevin Besson, Occitania taldeko txerrendulariak eraman zuen. Laugarren etapa, Stefan Bennettek irabazi zuen, Inmo taldekoa. Eta bosgarrena, txerrendularitzen ezaguna den Roman Feiu. Roman, duela urte batzuk, hamarkada baino gehiago, Frantziako Tourreko Maillot de Jaune, Maillot horien izan zen, beraz. Ikusi ezakezuen numik norakoak izan ditu Frantziako Tourrekin Zor Baskera bueltatzen. Orokorrean esan ditzakegu euskaldunek bere papera bete dutela, bai Leskar, Ipar Euskal Herriko taldea, bai Eulen, Euskal Selekzioa, Kajarroural eta Laboral Kutxa, maila eman dute bere zeregina egitera joan dira, batez ere pedalkada hartzera eta kompetizioa hartzera, eta hori izan da haien zeregina, eta ondo egin duen. Eta bosgarren etaparen ostera, ez da bai da bat, suertatu zen, Roman Feiu frantziarrak irabazi zuen, esan bezala, profesionaletan aritutakoa, Frantziako Tourreko maillotoria izan dakoa, eta berrio ere, aficionatutan, edo espoa jaitzen dana Frantziar estatuan, dabilena eta irabazten. Horra eztabaida dago, Euskal Herrian beti dugun eztabaida hori, ea zenbat urteetaraino aritu alden norbait afizionatuekin. Eta beste eztabaida bat gehitu nahi dugu Zor Basken, egutegian dauden murriztapen guztiekin, jende asko etorri gabe geratu da, txerrendularien kupua beteta zegoelako, eta eztabaida da. Txerrendulari veterano batek, profesionaletan genitutatako bat, oen rekalifikatuta dagoena, zilegida horrek bere tokiak entzea formakuntza prozesuan dagoen txerrendulari batek. Eta guazen eguneko albiste honenarekin, gaur Espainiako bueltako gonbidapenak luzatu egin ditu antolakuntzak, eta bagainezkegun horiektaz gain, ziala golturreko tale guztiak eta IAS UCI Pro Team talde honena, Alpecin Fenix taldeaz gain, antolakuntzak erabaki du gonbidatzea Burgos, behatze, Kajarroural erregeak talde nafarrak, eta behingoz Euskaltel Euskadi. Zortzi urte eta gero, Euskaltel berrio ere itzuli handi batera itzuliko da aurten. Eztabaida handia zegoen zein gehatu gozen kanpoan, gogoratu Ker Pharma talde nafar katalana gehatu dala kanpoan, bere lehenengo urtea da UCI Pro Team
mailan beraz logikoena zen, baina bueno, haiek oso oso maila ona ematen ari dira hasierako hilabete honetako lasterketetan, beraz zalantza zegoen, baina azkenen antolakuntzak erabaki du esperientziari eta beste eta Euskaltelek hasitako prozesuari duen iazko denboraldian Ken Farmari urte bat ezitzeko eta mailari ondo eusteko aprobetsatzea, beraz gogoratu izango Vuelta a España co con vida pena Burgos BH, Caja Rural RGA eta Euskaltel Euskadi. Con vida pena en afera un jarraituz, gaurko saioan Euskal Herriko talde profesionalak errepasatuko ditugu mutiletan. Emakumezkoen denboraldia astear dagoenean hartuko diogu lekua nesken taldeei. Hartuko dugu bai Movistar, Eguzi World Tour mailako taldean, Nafarroan dakala egoitza, Eguzi Barren, gero Caja Rural RGA taldea, Euskaltel Euskadi, Ker Farma. Eta gero noski errebasatuko ditugu ze txerrendulari dazkagun ze taldeetan atxerrian. Hasi baino lehen, datu zehatz bat eman nahi dizuegu. Aurten, 44 txirrindulari profesional gizonezko ukiko ditugu Euskal Herrian. UCI World Tourren, UCI Pro Teamen eta UCI Continental mailan. Beno, eta hasi gaitezen, taldeen artean maila gorenean dagoena, Movistar Team. Aurten, ja, denboraldi batzutatik onera egiten ari diren bezala, bi taldea izango ditu Movistarrek, bai gizonezkoena, bai emakumezkoena, gaur gizonezkoena errepasatuko dugu. Gizonezkoena bi euskal txerrendulari izango ditu Movistar Teamen, bat veteranoena Imanol Erbiti, Navarra, eta bestea Inigo Elosegi gaztea, Bizkaitarra. Argi dago Movistarrek iaz hasitako bizi berritze plana oraindik burutzeko dakala. Iaz Nairo Quintana eta Mikel Landa junda geho eta Enrique Mas etorrita geho eta aurten Miguel Angel López etorrita gero taldea osatu behar dute, estruktura ondo bideratu eta helburuak ezarri, beraz Movistarrei oraindik kostatuko zaio urte bat gutxienez estruktura berri honetatik zuku guztia ateratzeko. Errepasatu ditzagun zeintzuk dira Movistar Teameko txerrendulari guztiak gizonezkoetan. Batetik Juan Diego Alba, Jorge Arcas, aragoidarra, Hector Carretero, Dario Cataldo italiarra, Gabriel Kulaik, Inigo Elosegi, esan bezala Bizkaitarra, Imanol Erbiti Navarra, Iban García Cortina. Iban García Cortina esan da fitxaketen artean sonatuenetarikoa Miguel Angel López eta Anemiek Van Bleutenekin batera, Iban argi dago ordeka eta klasikoetarako prestagon bardula eurak irabazteko. Jarraitzen dugu Abner Gonzalezekin, Abner iaz Valentziagan paper osoan eman zuen, Telkom taldearekin, Telkomek iaz ekarri zuen Euskal Herriera, Euskal eta Espainiar Estatuko lasterketa korritzera eta aurten zuzenean Movistarrera pasatzea lortu du. Txerrendularekin jarraituz, Juri Holman, Johan Jacobs, Mateo Jorgensen, Prebentzako turrean paper osoan egindako txerrendularia, Miguel Angel López, esan bezala fitxaketen artean sonatuen ditakoa, eta berez, Enric Masekin batera taldearen punta esan behar du itzuli handietan. Gogoratu azkenean Movistarren helburua itzuli handiak izaten direla beti, bai turra, bai Espainiako bueleta eta bai giroa. Eta Miguel Angel Lópezekin batera Enric Mas arituko da, Mallorcako txerrendularia, berez urte batzuk dara mazki ja bigarren urtea egin behar du taldean eta etapak irabazteaz gain bere helburua itzuli handiak izan behar dira. Jarraituz, Lluís Mas Mallorcarra, Sebastián Mora, Pistarreko txerrendularia, Gregor Mulberger, Matías Nosgar, Nelson Oliveira, Antonio Pedrero, José Joaquín Rojas, Einer Rubio, Sergio Samitier, Sergio Oren despunta urtea izan daitekela, Sergio papera oso ona egin zuen afizionatuta, Miraso Itzuli irabazita, Imar Karregi irabazita, Oscar Rodríguez eta Richard Carapazen belaunaldikoa da, eta seguru gaude aurten Sergiok aukera onak izango dituela karrera politak irabazteko. Gonzalo Serrano, Marc Soler,
taldearen hirugarren gizona da itzuli handietarako eta seguro paper ona egin dezake bere posizioa taldean ondo zehazten bada. Albert Torres, Sebastian Molarekin batera pistan aritzen dana, Carlos Verona, Davide Villela eta noski Alejandro Valverde. Gure Valverde maitearen azkeneko urtea da honakoa, zai esango zaio mugistarrekin ikuste Valverde agurtzea, askotan papera salbatu dio eta bak irabazten, azterketak irabazten, aurten azkeneko urtea, begizkota daka Tokioko errepideko proba, joko olimpikoetan. Berez, Valverdek Tokiora nio iritzi nahi zuen, urte bete luzatu behar izan du, argi dago aurten Tokiora begira egongo dela eta helburu horretarako astetuko dituela indarrak eta horretara bideratuko duela denboraldia eta gero Espainiako bueltan bere agurra izan duela. Urrengo Euskal taldearekin goaz eta nola ez Euskaltel Euskadi. Euskaltel gure talde maitea iaz berriro ere izena berreskuratu zuela, iaz protein maiara igo zana, 8 urte dira Espainiako bueltan agurtu zirenetik. Bueno, aurten Euskaltelek bere helburu nagusia gaur bete du, Espainiako bueltan egotea, baina orain demostratu behar du Espainiako bueltako gonbidapena merezi duela eta bertan demostratu beharko du maila manken duela munduko onenen artean. Fitxaketak egin ditu, taldea gaztea dauka oraindik, baina gauza politak egiten ari dira eta aurten txerrendulari askorentzat bere ezagutarazteko urtea izan behar du. Bai maila berriagatik, zehiaz, egoera guztiagatik, ba, protein maila zuten aprobetsatu, ezin izan zuten aprobetsatu, World Tourreko karrera korritu gabe, eta, bueno, denok dakigun egoeragatik, baina aurten askorentzat bere urtea izan behar du. Eta helburua bete duten arren, eta Espainiako bueltan egongo diren arren, urtea ziera zei ezaten ari dute. Espainiako egutegia ia bertan geratu da, Valentziako klasikoa eta Almeriako klasikoa lehiatu dira, baina momentuz Kataluniako itzuliraino ez dago ia egutegirik, beraz zai ezaten ari zaie aurten denbora edia aste Euskalteleko. Eta Euskaltelen noski jala ez dira danak euskaldunak, baina 14 euskaldun ditugu taldean. Tartean Mikel Alonso, Jokin Aramburu, Mikel Aresti, Xabier Mikel Azparren debutaria, Ibai Azurmendi, Iker Ballarin, Mikel Bizkarra, Gari Bravo, Unai Cuadrado, Peio Goikoetxea, Julen Irizar, Mikel Iturria, Txomin Juaristi eta Gotxo Martin. Esan dako txerrendularien artean hiru dira nire ustez liderrak izan behar dianak taldearen txat, batetik Mikel Aresti, bestetik Julen Irizar eta hirugarrenetik Mikel Bizkarra. Mikel Bizkarra ateze itotzailea da, txergunari txipia da bizkaitarra, baina iragaztea lortu zuen duela urte batzuk Aragoiko itzulian Muriaz egin, eta malda gogorrak izaten dianen eta portu guztiak dianen Mikelek bere buru erakutsi behar du. Bestetik bi bergararrak, Aristi eta Irizar, lortu dute Valentziako klasikoan bigarren itea, esperrindak dira, irabazten badakite, hoi askotan euskaltelentzat zai esaten dela irabaztea, irabaziteko zen hori lortzea, baina biek, ala biek aukerak izan behar dituzte. Eta gero ondoski, Juanjo Lobato, esperrindarra, andaluziarra, aukerak ekiko ditu esperintetan, gero fitxaketen artean debutaria Xabier Mikel Azparren nabarmendu behar dugu, eta bestetik Luis Angel Mate esperintza duguna, ogein arteko fidizien aritutakoa, eta seguro Luis Angelek kapitain rola egingo duela taldearen txal, bere esperientzia eta balioa Gari Bragorekin batera, urte mordua Euskal taldeetan da bilenak, Jarrural, Euskaltel, Muriaz, eta orain berrio ere Euskaltelen. Eta biak batera seguru indik, bai Luis Angel Mate, bai Gari Brau izango dira taldearen kapitainak errepidean. Guazen oain horrengo taldearekin, Kajarroal RGA taldearekin, eta Euskaltelekin hasi gehan bezala, ba, Kajarroalekin berdina pasatzen ari zaie, lasterketa horriak izaten ari dira. Normalean, oain otsailean, Espainiako egutegiak lasterketa egun asko ematen die, baina aurten
egoera gatik asko bertan bera geratu dira eta Kajarroa erregea taldea lasterketak gabe geratu da. Aurten taldeak bere euskaldun plantilla handitu du eta har ditugu Aritz Bauez, Jon Irisarri, Jonathan Lastra, Jon Amerosturi, Julen Amezketa, Jon Barrenetxea, Jokin Murialdai, Josu Etxeberria eta Oihar Lazkano. Taldean txerrendulari euskaldunek papera aukiko dute, hiru debutari, bat bigarren urtekoa, baina besteek esperientzia dunak dira, bai Bauez, bai Irisarri, bai Lastra, eta noski Aberasturi eta Amezketa. Plantilla osoa esateko, hemen ditugu, esan bezala Jon Amezketa, bere izan behar dula taldeko esprintarra eta sorte pixkat hartuta irabasteko aukerak izango ditu, Almerian oso hurbil ibili izan, hiru World Tour txirrindularien atzean, laugarrena egin zuen, gero, Julen Amezketa naparra, Orluis Aular, Ego Amerikarra, Aritz Bauez, Errenteriarra, Jon Barrenetxea, debutaria, eta bere lehenengurria izan da apaldu inbarko zaio, baina iaz erakutsi zuen afizionatu mailetan zer nolako kalidadea dakan. Juan Fernando Calle duela bi urte Euskal Herrian karrera asko irabazita afizionatutan, aurten bere urtea izan daitekena, Jefferson Cepeda, Nafarroko itzuliko garailea, Álvaro Cuadros, Josu Etxeberria debutaria, Johan García, David González, Jon Irisarri, Jonathan Lastra, Oihar Lazkano, batez ere Lazkano eta Etxeberria afizionatutan ikusi ditugun bezala eta juniortan ikusi ditugun bezala eta Lazkanok iaz Portugalko itzulian etapa bat irabazita horiekin Etxeberria eta Lazkano erakustaldiak emateko gai dira eta espero dugu erakustaldi horietaz disfrutatzea. Eta bukatzeko Sergio Roman Martin madrilarra, Jokin Murrialdai iazko Giro Babyan topa marrea indakoa, Joel Nicolau, Alejandro Osorio, Hector Saez eta Carmelo Urbano azkeneko bidazoa itzulia irabazi zuen txerrendulariak. Talde honek urtero bezala bere helburua Vuelta a España ukiko du, baina esan bezala euskaldelekin bezala Vuelta a España oraindik luze geratzen da, lehenengo egutegia osatu behar da eta gainera haiek Kataluniako itzulitik at geratu dira, beraz zail eukiko dute oain hasieran egutegi on bat egitea, baina bueno, oain ospatzen diren lasterketak gero ospatzen badia, ba, gero karrera asko eukiko dituzte Vuelta a España ondo prestatzeko, batetik kenduta besteari eman da. Bukatzeko azkeneko profesional taldea, Kerr Pharma taldea, aurten protein maila estreinatuko duena, Manolo Azkonak Galibiarra erakundearen baitan sortutako taldea, Juan Jorozekin batera, eta hauek ez dute Vuelta a España korrituko, baina hainbat probetan ibiliko dira, dagoeneko Kataluniako itzulian egongo diala badakigu, beraz, olako probetan eta protein probetan bere maila erakusten ari dira dagoeneko. Talde honek Nafarroan duen ez egoitza hainbat euskal txirrindulari edukiko ditu bere plantillan. Hauek dira Jon Agirre, Urko Berrade, Diego López, Ibon Ruiz eta Enrique Sanz. Urkok Muriazen ibilitakoa da eta karrera oso ona egin zuen Abendirreko itzulian duela urte batzuk. Diego López Euskalteletik dator, Ibon Ruizek nire bigarren urtea daka eta dagoeneko Almeriko Klasikoan iazaldian ibilitakoa da eta euskaldunen artean falta zaiguna esatea Sergio Araiz naparra, ere Lizartetik etorritakoa duela bi urte eta pixkanaka bere mitea egiten Kerr Pharma. Eta Kerr Pharma talde osoaren plantillari erreparatuz, tartean ditugu Roger Adria, Etualde Besesen oso ondibilitakoa, ondenen artean, Jon Agirre Zumaiarra, Sergio Araiz Naparra, Urko Berrade Naparra, Jaime Castrillo, Kiko Galban, Kataluniarrak, maila oso ona erakusten ari da oain hasieran, da gueneko erakutsi zuen iaz eta afizionatu den, beraz aurten bere urte polita eduki dezake. Carlos García Pierna eta Raúl García Pierna anaiak oso denbora gutxi indutela afizionatutan eta zuzenean profesionaletar basadianak, beraz argi dago maila honak indatozela. Alex Jaime, Diego López, Lizarrara, Jordi López, Martin Márquez, Daniel Alejandro Méndez, Iván Moreno, Saba Novikov,
Jose Felix Parra, Biotek Repa, Ibon Ruiz, Enrique Sanz eta Dani Van Der Tuk. Taldea handitu dute, atzerritar gutxi batzuk ekarri dituzten, ez da gehiengoa, taldearen gehiengoa Lizarte taldetik kandator, eta dituzten atzerritar horiek ez ezagunak diago oainik, Dani Van Der Tuk, Biotek Repa, eta Novikov eta Mendez, baina gauza oso politakin dituzte karrera paletan eta kerfarmanekin garatzeko aukera eukiko dute eta gauza oso oso politakin deko aukera. Horain bukatzeko errepasetuko dugu beste taldeetan, atzerriko taldeetan dabiltzaten euskal txerrendularien zerrenda. Esan bezala, 44 txerrendulari egongo dira guztira profesionaletan, eta Bolturrean 11 guztira, Mugistarreko bik, eta gero, Astanan edo Eustanan, batzuk esaten duten modura, Izagirre Anaiak, Jon eta Gorka, Oskar Rodriguez, Omar Fraile, eta Alex Aramburu. Alexek dagoeneko maila oso oso ona erakutsi du Provenzako Turrean, laugarren zuen, bere maila oso ona da, eta pixkanaka hasteko mutila da, dagoeneko Astanan baldin badago, eta gauza politak egiten uste dugu aurten klasikoetan eta bere debutaldia iragarrita dagoela Frantziako Turrean jarraitu beharreko txorrendularia eta ikusten dugun bezala talde ez euskaldun baina erdi euskaldun honek gauza politak inditzazke zagerretarrak, arki esan dute bere helburun artean Euskal Herriko itzulea dagoela, gubertan antzango behala garaipena errepikatzea Jonekin edo Gorkakin inkluso, beraz talde polita Eustana, Astana taldea. Eta Astana ere aipatzeko Javier Romo, espainiarra, iaz, bake taldean aritutakoa, 10 karrera baino gutxiago egin zituena, triatlontik zetorrela, baina tartean batzuk irabazita, adibidez, Espainiako txapelketa, eta Astanak garbi eukidu, eta profesionaleta eraman du zuzenean 10 lasterketa baino ez egin dituen txerrendulari bat. Jarraituko dugu euskaldunak dituen beste talde batekin, Parein Victorius taldearekin, bertan Peio Bilbao eta Mikel Landa dira izango ditugu. Euren rolak argi daude, zentzuk izango diren, aurreko denboraldietako berdintxoak, Peio bere gaitasunak erabiliko ditu mendiko etapetan, bai gregariokin egoteko eta bai askatasuna duenean etapak lehiatzeko eta ziakaso itzulitzikietan liderra izateko. Peiok azkenen errojupekoan gai da, Espainiako txapelduna izan dakoa da, beraz itzulitzikietan eta inkluso itzuli handietan gehiagi amesteaz bada aurrean ibiltzeko modukoa da. Eta noski, beste txerrendularia Parein Victorius taldean, Mikel Landa. Zer esanik ez, Mikel Landari buruz, txerrendularia aparta, itzuli handietara begiratu behar duena, eta seguro berriz ere, bere maila ematen badu gutxienez, guk disfrutatuko dugula berarekin. Egia da, Mikelek galera handia izaten duela erlojupekoetan, Peio ez bezala, Mikel ez da, ondo aritzen erlojupekoetan eta egia da baita ere sorte txarra izaten duela erorikoekin, gogoratu turrean erorikoak lehenengo astean, giroan ebai, baina konzentrauta dagoenean eta bere etapa motak iristen dianen, batez ere goraka dianak, Mikel geldien zina da eta momentu horietan aprobetsatu beharra auka distantzatzeko beti, eta gero erlojupekoetan abezain beste gutxio nahiztare zai ezaten den. Eta gero beste bi txerrendulari ditu UCI World Tourrean, batetik Mikel Niebe Bike Exchange taldean, Bike Exchange talde australiarra, Green Age, Orica, Scott, Mitchelton izan dakoa, bertan bere papera argi dago, igotzailea eta gregario izatea
bere liderrentzat eta aukerak dazkanean eta askatasuna ematen dionen taldeak etapak lehiatzea, giroan eta bueltan etapa zoragarriak irabazitakoa da Mikel. Eta gero bestetik, badugu Jonathan Castroviejo Ineos taldean txerrendularitzako talderik handienean. Jonathan bere papera Mikel bezala oso argi jarrita dago, batez ere turrean Ineosi turra irabazten laguntzeko izan Thomas, Bernal edo Carapaz. Maia bat apalago, UCI Pro Teams taldeen artean lau txerrendulari dazkagu. Batetik Cyril Bart, Beanvel Hotels talde frantzarrean. Cyril berez ez da Euskal Herritarra, baina Euskal Herrin formatu da. Bera behar nokoa da, baina Euskal Herrin formatua da bai juniorretan, kaetetan eta afizionatutan. Euskal talde batekin, Euskal Inmuriezekin pasazan profesionalitara. Eta Euskal Inmuriaz behin dezagertuta, bigarren urtea ingo du arten B&B Hotels. Bere maila oso ona erakutsi du etu alde bezezen, aurrenen arten, zailkapen nagusien ere oso ondo bukatuta. Eta badirudi bere bigarren turra egiteko bidean ere egongo dala. Beraz, Cyril jarraitzeko txerrendularia da, ze aurten garaipen politak lortu ditzazke. Beste talde frantziar bat euskaldunekin Digue Energy, Total Digue Energy da, bertan Victor de la Parte eta Goman Zikar daude. Victorrek talde aldaketa bat egin du aurten, CCC talde desagertutik Total Digue Energyra, egia da, maila bat apaldu dela eta World Tourra utzi duela, baina talde honetan talde oso ona dela eta lasterketa honenetan egoten diana bere maila ondo erakutsiko duela. Igotzaia da bera, ihesaldiak jokatu ditzazkena, baina baita ere noizbehinka itzuli txikien sailkapenak. Bestetik, Goman Zikar, Goman bere izena azke ezaguna da Euskal Zalegoantzat, Euskal Telenegona, duela 10 urte baino gehiago munduko txapelduna izandakoa 23 urte zazpikoan. Eta aurten aurreko urteetan bezala ba, taldearentzat pieza klabea izango da era ez da arrematatzea, garaipen eskazak dazka, baina egia da taldean estima handia diotela, txerrenduari importantea dela taldearentzat eta bere papera ihesaldietan egotea denez beti aukiko du paper hori taldean. Bukatzeko debutari bat Ander Okamika Lekitxarra. Ander, Javier Romo lehen aipatutakoa bezala triatleta zen eta iaz ba, pandemiaren burua uste guztiekin ziklismoa probatu zuen eta maila oso ona eman da, Valentziako itzulian, Espainiako txapelduna elite mailan erlojuparen kontra, ba, maila ona erakutsi eta Burgos BH-ek erabaki du eskaintza luzatzea eta aukera ematea. Aurtengo emoraldiako gora du, Burgosek ere Espainiako buelta korrituko duela, azkenean Burgosetik abiatuko baita buelta. Eta azkeneko maila, UCI Continental maila, maila paneletan, txerrendulari bakarra dugu, baina pozaren pozez gaude izen hau esateagatik, Sergio Rodriguez da, Nafar Tarra. Sergio Iaz talde gabe egon zen, Euskal Inmuriaz desagertu zen, ean talde gabe geratu zelako, baina berak jarraitu zuen entrenatzen, bere txerrendulari profesional bat balitz bezala ez taldeiarik ez eduki, eta azkenean Team Illuminate estatu batuarrak aukera bat ematea erabaki du, eta bertan arituko da 2021 garren urtean. Beno, da bukatzeko eskerrik asko egoteagatik, espero dugu luze egia ez egin izana. Urrengo astean aurte estuko dizkizu dugu talde afizionatu guztiak Euskal Herrian, zorionekoak bai gaude, urrengo astean afizionatuen lasterketak hasi behar dialako, iaia konfirmota dago, Zumaiako lasterketa hasiko dela datorren otsaiaren 27an, beraz, abiatzen torneo hau urrengo astean aurkeztuko dizu eguna sakonean, aster dago, gu ja martxan gaude, Zor Baske, lehenengo itzulia bukatu dugu dagoeneko, nork esango luke, beraz, martxan egotea eta zuekin egotea beti plazarra.